Atxeterik ez! Ez, ez, ez! Atxeterik ez! Ez, ez, ez! Atxeterik ez! Abiadura handiko trena gehiengo bati egiten digula kalte, baina dira sektore hau enpresariala benetan aberasten dena horrekin. Beraz, erabaki dugu honera etortzea hori salatzeko, eta aspalditik eta behin eta berriro esan duguna. Abiadura handiko trena dela txikizioa, ari da Nafarroa suntsitzen, beraiek ezin dute Nafarroaren izenean hitz egin, zeren joaten balimaza eta ikustera nola daude abiadura handiko trenaren obrak, ikusiko duzu zer nolako txikizioa egin dute leku guztietan, landaketa guztietan, abeltzainentzako. Eta guk esaten duguna da, oraindikan daukate pilo bat egiteko Nafarroan, eten ditzatela obrak oraintxe bertan. Eta ez dezatela jarraitu txikizio berbera egiten. Eta guk bai ari gara hitz egiten Nafarroaren gehiengo baten izenean. Eta ez beraiek dira la elite empresarial. Dira gutxi batzuk honetaz aberasten ari direnak. Eta negozio ikaragarria egiten ari direna honekin. Eta plataforma honen bitartez argi eta garbi utzi diote jendarteari. Bien callado. Y el gobierno de